Olaza, aspaldiko ezagunak, horrekin egona duela hiru generoaren gainean egin zigun ordu hartan, eta lagun Gari Otomendik, dantzan eta musikan eta arituko da bera. Oier, ezaguna da, biak ezagunak dantzan.eus gorria ezagutuko dozu ezagunak guztiok. Oierre badu papera mundi bat eta asko ikusten da bera izena, baina uste dut sortzailea zu izan zirela, ez? Bera? Karri horrela botatzen ez. Eta, biak ibiltzen dira, komunikazio kontuetan batez ere jarduten dute dantzaren eta folkloraren kontuaren gainean. Gaurko hitzaldiaren izena, Korrotik ikutara. Oso ezeren grafikoa da, inok itzultzailean erronala erabili badu jakiteko zer esan nahi duen, korro a los hijos, agertuko zaila. Horrela itzultzen du. Botanikarekin ez daukazen ikusenik. Baina hori hizkuntzalari. Informatikari. Hitzaldiaren bidez, egingo dute, hitzaldi eta dantzal hitzez eta dantzaz eta musikaz erakutsiko dute dantzaren evoluzioa zein izan da. Ingurutik, korrotik, dantza individualera. Eta besterik gabe, eskerrik asko. Eskezpenagatik, guztiori gonbidapenagatik eta etortzeagatik. Eta, helduko diogu kontuari. Hau, hitzaldi dantzatu bada. Eta horrek esan nahi du, azalpenak emango ditugula, euskal dantzaren historia moduko bat egingo dugu. Ez duzue hartu behar literalki hau horrela izan dela. Historia momentu bakoitzean eraikitzen den narrazio bat da, eta gaur narrazio honek zerbait ikasteko, baina bezutetik ez bada ordu bete entretenituta pasatzeko asmoa. Eta dantzatua izateko behar dira dantzariak edo gutxienez gorputzak. Eta hau pixkat eskazetok egin. Horrek esan nahi du, danen artean osatu beharko dugula hau. Baita ezkutuak geratzen diren. Artean edo eskak geratzen saiatzen diren. Altxatu dena. Bakarrik, batzetik gure eta Korrotik ikutera. Bukaeratik hasiko naiz, esan dudanez, gaizki itzulita zagoela. Zuentzat, norbaitek ikutera bilatzen zaituztenean, zer esan? Nindago ikuta? Herrien azpartazan zigurtuko zera. Eta ez igera. Ez piku ondoak ez dira pikutak. Azaldu gazteri, zer zira pikutak? Bueno, txio batean. Bueno, txio batean. Ez horrenik ikusi duzue herri txikietan, herri zaharretan
zaie neuronalaren horrekin errazago geratzen gara. Pikutara dutea da, ez dakiz, aporribos o aporribos. Hora, momentu honetan horrela dutziko dugu. Orduan, ez gera iritsiko, inor fustigatzera edo zigortzen. Baina abiatu. Torri. Claro. Bueno, bien, korro. Ingo duguna da, historiatxo bat, Euskal Dantzak izan dezakeen horrelako historiatxo bat kontatu dezakeguna, baina dantzaren edo gorputzetik ez. Eta hori, gure abia puntua hauxe da. Eta, ez du esan nahi honek benetako hasiera, dantzaren hasiera, Euskal Dantzaren hasiera, alaberrez honek behar duenik, baina egia da, mundu osoan, dantzaren ditugun ikonografia zaharrenak, edo ditugun deskribapen zaharrenetan jotzen dugunean, maiz agertzen zaigula oinarrizko egitura hau. Eta oso egitura simplea da. Ez dugu behar izan, lau urteko trebakuntza unibertsitatea borobil bat osatu eta elkarri eskuak emateko. Bakarrik keinu bat inbiot hemen ezkerra dela eta eratu batean gero benden, salbu eta iesean ateratzen saiatu direnak, deno benden borobilean eta elkarri eskuak emata. Eta oso formazio soia, simplea, arrunta da, baina aldi berean oso potentea ez. Azteko, salbu eta batzuk, zertipuntua sumatzen ari ziana eskuan eta lotxatu diana eta askatu dituztenak eskuan, bestea txintxo mantentzen ditugu, eskuak eman da. Eta, gertatzen da gauza bat, ez dena oso ohikoa gure gaur egungo gizartean, eta da, elkar eskuak eman eta gainera konexio edo kontaktu fisiko hori gauzatzen dugula. Azalakin, bakoitzak bere aldamenean eskuma esker, daukagun horren eskuaren temperatura, arrastasuna edo xapurtasuna, bakoitzaren bizitza ibilbide eta lan ogibide berri ematen diguna kaso, baita ere momentuko urduritasun puntua ere bai, eta da, ez errezin gabe, gaude elkarren berri izaten, konektatzen, eta ez bakarrik banan, bakoitzak birekin, baizik eta keinu simple, sencillo honekin gaude konektatu da, guztiok gorputz bakarren. Gorputz bat. Etorri gara bakoitzak gure etxetik norbanaka eta bapatean gaude guztiok batekin. Bakar, gorputz bakar ez. Orduan, hain gauza simplea, baina aldi berean, hain eraginkorra edo potentea ez. Eta beraz, ez dakit, hau izan dute zen hasiera bat edo ez. Baina argi dago, oso ongi funtzionatu duen eta funtzionatzen jarraitzen duen egitura koreografikoa dela. Giza gorputz antolaketa berezi bat, simplea, baina oso emotiboa edo potentia. Eta horrela dantzatu izan gara eta dantzatzen gara ez. Zer dantzatzen da horrela? Zer buru dantzatzen zu? Zer ari gara egiten hori gara edidez? Eskuen keinu hau zer da? Nola ditzen diogu? Balantzeo. Frantzesez, nola egizuen nola esaten dan balantzeo? Sprarle.
hori izan da, hau dantzatzeko modu arrunt edo simple edo oinarrizkoetako bat. Adibidez, euskal folklorean baditu horrela egiten diren ale bakar batzuk. Egun bai egun honek zankuan dirudi. Ez? Hautzen dugu hau? Ez. Hau Urdiaingo San Juan kantaita da. Urtero San Juan bizperan Urdiainen kantatzen dutena. Dantzatzen duten eskuekin. Baina eskuez gain, berranleetan, eta berranleak izango dira erger bukaeran, karolak eta haien, karolak izango dira garaiotako dantzamolde bat, horrela ere eskuak elkarri eman dantzatzen zena, eta haien, ez dakit, eratorrietako bat, edo haien lehen musina bat, berranleak izango dira. Eta berranleak dira, formazio honetan, askotan eskuak ere dantzatuz, baina oinak ere dantzatuz egiten ziren. Eta horietako bat, ez branle bat, baina bai, branlerako erabili izan diren erako, urratxak, sekuentziak, hasiko gara ikusten, ze asko hitz egiten digu horrek, ez bakarrik garaia horretako dantza moldeetaz, baizik eta gaurdaino gure artean iraun duten zenbait dantza moldetaz, hizkuntza horren jatorriak komuna da. Gauza simple batekin hasiko gara. Eta simple hori ditugu dugu simple. Eta egingo duguna da eskumara oin bat eta ezkerrakin bat. Eta beste simple bat ingo dugu, lehengo tokira atzukuz. Bai, simple, ez da? Ingo dugu. Eta itxi, eta ber, bestaldera. Bai? Ados? Ingo dugu simple batzuk ingo ditugu? Bai. Alemana. Simple.
zer da, ez? Berrale horien, ez? Gaur egungo ondorengoa Euskal Dantzetan egiten duguna? Jauzi. Jauzi. Eta jauziak, dira, berraleen, izan digun, bilakaera lokalizatu, ez? Euskal Herrian. Hartuko duten forma, garai bateko berraleen. Horregatik adibidez, jauzi bat dantzatzen dugunean, gorpuzkera beti, ez eta gaur egun eskuak azke dantzatzen diren jauziak, gorpuzkera beti mantentzen da borobilaren, eska bat, oira horreka da, guk egiten dugunean erdizka lauetan bat, orain egin dugun doble lauetan baten, parekoak izatekeena, gorpuzkera jarriko du beti erdirik. Garai batean, hauek guztiak lotuta egiten ziren dantzak ziren. Eta, hau azken batean hizkuntza bat. Hizkuntza bat nun lehenengo bi hitzak bakarrik ikusi ditugu, baina hainbat hitz desberdin gaitezke osatzen eta haien arteko antolaketa ere jolasten eta aldatzen. Eta baita musikari. Orain erabili dugun eredua oso erregularra da, baina esaldiak zenbat eta irregularragoak izan, horien urratsekin hartzen duten kombinazioak bihurriagoa azten da bihurtzen. Eta garai batean bihurritasun hori oso komplexua iristen zenean izatera, orduan, deitzen zitzaien dantzari, dantzas de cuenta gaztatzen beraz edo kontatzen ziren dantza. Eta horrek izan nahi du, markatu egiten zirela, adierazi, iragarri egiten zirela, egin beharreko pausoak, struktura, oso bihurria zelako, eta gutxi batzuk, gehienetan, gaurgari bezala, musikari dantzariak, agintzen zituen, pausoak eta horren arabera egiten. Bueno, eta borobilean jarraitzen du. Beste dantza bat, borobilean egiten dena, gaur egun euskal dantzetan eta gainera eskuak elkarri eman. Irraraka. Irrarakak funtsean dira, hasieran ikusi ditugun moduko keinuekin egiten direna, eta irrarakan kasuan gainera esango genuke gehienetan kantatu egiten direna, ezta? Orduan, laguntzen ditu oinak, eskuak eta ahotsak. Eta ze euskal dantza ezagun denok egiten du bi pustak. Bai, txulalai zer da, irrara. Bai? Eta gainera letra ere dauka, normalki ez ditugu erabiltzen, baina ditu hainbat kopla gazteleraz erabiltzen dituztenak, eta Arabako Errioxan, baten batik balako garatzen dut, ganok saiatuko gara, lehenengo parte. Zuek ze altzen duzu eskuma edo eskerra, txulalai, eskuma bat. Bai, hitzak notzan? Bai, nabaridas. Se quema, no llora. Bai, bixok, bi eta hiru.
esango duke ume jolas bezala gehiago ulertu edo irudikatzen dela, baina ez dukana zerrez ume jolasen. Ipurkalak ziren, dantzaldietan, erromerietan, momentu zehatz batean gertatzen ziren momentu, horrela, orgiastiko. Eta momentu horretan, gainera, horrek eragiten zitu izugarrizko kezkak eta ardurak batez ere, gizonengan, momentu hori izaten zen, ipurdia bai, eta ularra, eta sabela, eta bizkarra, eta gorputz osoak elkarren kontra, jotzen hasten ziren, eta izugarrizko festa sortzen zen. Eta, esango genuke, Zuraleiko ipurkalak, edo Bizkaia aldean adibidez, hainbat soka antzat, erregeretako, momentu horretan, bikotea sokara ekartzen dugunean, ematen zaio zezkiok ipurkala horiek, ipurkiko horiek, iperdiko horiek, horiek dira, azken fosiliak edo geratu zaizkigunak, inok begiratu behar ez dutzen mobilan.
kolpez jaso artean, eta jende guztia ari dira txarra. Guztiak dakusela eta dantzupela. Egiten dira urtenera zikinatan nesken da mutilen artean. Nori asko ez dakilala nastian. Tokamendu loiak, oratute loiak, mosuka loiak, eskuka loiak, pekaturako konbit erabagiak eta beste lokurixaren asumuak topau dituban da esan legizan berdekeria, altubak, larugak eta zatabak. Bartolon plazak dira horrek. Mila zortziren da bailutik idatzitako. Eta Bartolome Madariagakoak eskandalizatuta dago Euskal Herrietako plazetan ikusten ditut dantzaldi edo horrek. Eraman ezina gau ikusten zaio, gure alabazten zara, jokutoke. Baina, ez da Bartolomen imaginazioa da zerbait, zera hartako, bai, baina baita ere, bidaiari, Euskal Erromeriak ikusten dituztenean horrelako eszenak deskribatu ditu. Hau da, benetan, intelektualki ulertzen. Eta hori da, dena ipatzen genuen, zulalai horren guzti horren aztarna. Badago horre metafora bat, kasuela egia beteta, oso grafikoa gertatzen dut, eta horrelako egoera honetan, irudikatu genezken. Askatuko dugu zuetz. Eskudantza bada. Esku osatutako soka kate bat. Eta bakoitza, berak, eskudantza honetako esku bat. Baina badago aurreko esku bat eta badago atzeko esku bat. Eta aurreko aurre eskua izango da gidari, dantzaren gidari. Eta horrek, ja, guztia aldatzen du. Ze
berak darama soka, berak agintzen du, eta berak hartzen du baita ere protagonismoa, hainbat momentutan, atzeskuarekin lehi. Gaur egun, uste dut, azken alizamen izan itzenean, honetaz aritu gina da pizka bat, baina batzuk igual ezin eten, eta gogoraziko dut, gaur egun, zer gertatu zaigu aurreskuarekin. Ze aurreskua da lehenengo eskua, aurreko eskua, baina erabiliaz, soka osoari ere aurreskua deitu dio. Eta dantza osoari. Dena da aurreskua. Baina, azkenengo urteotan, gertatu zaiguna da, aurresku honek horren beste garrantzi hartu duela, ez bakarrik besteen gainetik protagonismo hartu duela, baizik eta beste guztiak sobran ditugula. Eta dantzari bat bakarrik dagoenean, dantzari batek bakarrik dantzatzen duenean, eta espadago eskuz lotuta beste inori, sentitzen dut, baina nik ezin dut onartu horri aurreskua deitzen. Ze, atzetik espadago beste inor, ez da ez aurrekoa, ez atzeko da. Eta aurreskuaren zentzua, aurreskuaren ideia, da guztiok soka bateko kide garela elkarrekin dantzatzea. Eta beraz, aurreskuaren ohorea da sokan bertan izatea. Ez sokarik gabeko gimnasta bakarlari exhibizionista bat nire aurrean jartzea ez dakize exhibizio egiteko nun ni ohoratu izan behar baldin manaiz eta ez naiz horren parte baizik eta bakarrik ikuslea horrek ez daukan ez ohorerik zezerriz. Aurreskuaren ohorea da denok sokako kide izatea. Eta soka horret euskal kulturan izan duen zentzu horretan. Hau da, denok gara, dantzanetan elkarrekin ari garenok, dara gera, soka bereko kide. Pertenentzia, identidade eta komunitatearekiko lotura. Eta elkarrekin ospatzen dugu zerbait. Ez inori horrelako ogietorri edo harrera edo pleitesia agertzeko errituala. Baina horra daude. Eta esaten duen, aurreskutatzeskoak egiten dituztela norgehiagokak. Badagoelako lehia bat, soka horren gidaritzan. Baina gure erritualak ere baditu bere parte oso politak, guztiek banan-bana bere momentua izateko. Eta horiek esku aldatzeko soinuak, abarketak, asieri dantzak, askotara ezagutzen. Baina iruditzen zait, bakarkako momentu horiek zentzu guztia galtzen dutela, taldearen kontzientzia galtzen dugu momentutik. Bueno, Giputxi pare bat gauden ez hemen Bizkaiko territorioan, ni ez eta mugakoa izan, egingo dugu Gipuzkoan desafioa, hau da, aurreskutatzeskoaren artean, dantzatzen den eraren, horrelako zatitxo bat, ingo dugu. Nik berez nahiagoko nuke danok jartzea konpromisoan, baina uste dut batzuk esfortzua ja esintekoa ikusuenez sokan mantentzeko ez zaituzte zera aldiagoan jarriko. Desafio hori. Ben, gara. Baina kantua ingo dugu, Bai. Gari kapaz da, jotekan dantzatzeko.
antigua, violina... Dantza kolektiboetan bere espazioa eta baita ere, bueno, hori ez, badago tokia, individualtasun hori ere erakusteko. Baina inoiz ere astu gabe nondik gatozen eta non gaude. Eta gaude, soka. Eta soka horretan, soka horretara, leheniko soka horretara, joango bera, gonbidatzen beste pertsona batzuk parte hartzea. Horregatik momentu batian, aurreskua, kontrapasa, agurra, beste era batetako, eta San Miguel, Zanako Sarra, dantzatzen dira, sokara gonbidatzen ditugun horieri harrera eginez. Eta horiek pasatuko dira gure sokako kide izatea. Baina, egitura, sartzeko egitura, izango da binaka, hau da, hasierako sokan zegoen bakoitzak izango du gonbidatu berezi bat berarekin batera. Eta orduan, hau, orain, sokan gode bezala, bikote, pentsatzen baldin badugu bikotez, unidadea hasi dela bikotea izaten, zuetorreko zer eraldamenea, etengo da, eta eraldamenea, horretan. Bai? Eta, incluso,
Gipuzkoako ekialdean ere batzutan gertatuko da. Orduan, adibidez, iristen da polka. Europa osoan zugarreko arrakasta izaten ari da erritmoa. Oinarrizko zelula izango dukena kontrapasa. Orduan, emagun, saloietan, gortetan, hirietan, bikotetan, hau, dantzatu daiteke polka, borobilean, eta Euskal Herrian horrek ze forma hartuko du? Adibidez, ingurutxo, erritmo berdinen egin dezakeguna, beraiokoa.
horietako bat izango da. Konturatzen baldin bazareten, bai larrendentza eta eraborrogetako ingurutxo guztiak suitak dira. Suitak esan nahi du, dira, hainbat erritmo eta piezaz osatutako segidak, eta bakoitzak dauka bere garaiko modako dantzakera eta erritmo hori. Eta azken batean, ingurutxoak egiten duena da guztiak orden batean batu eta denak ematen orain larraindantzako balsa egingo dugu. Beste? Badidez?
19. mendean ez dakigu, edo 18. baina badakiguna da momentu batean Euskal Herrian ere kontradantzak dantzatuko direla. Hau da, gertatzen zaigun gauza bat dantza taldetan adibidez, eta da, identifikatzen ditugula kontradantzak nungo dantzekin. Nungo dantzak dira guretzat kontradantzak. Eusairekoak, edo, asko joten, iparraldeko, ez da? Ze, Zuberuan ere adibidez maskareta batzutan ikusten ditugu, Lapurdiko talde batzuk ere ematen dituzte, eta gero, nagusiki, ez, Eusaireco dago kontradantzak, gero Baxen Nafarroan ere, ematenetan, gabalkadetan, eta baitugu kontradantzak. Baina hegoaldean, badaukagu kontzientziarik hegoaldean kontradantzena? Nafarroan? Eta Bizkaian? Bizkaian dantzatu da kontradantzarik? Zuen taldeetan dantzatu da kontradantzarik aurreko beloraldietan? Bakatu dauzka... Irureun dut, ez? 75, zenbat? Oingiran ez dago de borobilak edo kalkuluak ez dago dantzariak eta sortzirate oso ondo moldatzen. Hortik aurrera, bueno. A ver, prestizuet esango. Ingo duguna da, Eusaireco kontradantza bat. Ia, kontradantzak, lehen hasieran aipatu dugu Bradleyek nola osatzen duen. Nola dauden urrats, pauso edo puntu izeneko zelula batzuk, unidade motriz edo mugimendu unidade batzuk, horiek, printzipioz, definituta daude, eta horiek batzen, kombinatzen, joten gera, eta zikoa osatzen dantza esango. Eta kontradantzak berdixama funtzionatzen du, baina unidade motriz edo mugimendu oinarrizko unitate hori izan beharren hor bere gorrakikin bakarrik egiten duena, da figuretan oinarritzen den sistema. Figurak dira, normalki laukotean, gutxienez laukotean, baina zortzikotean, amabikoan, eta gehienetan kadrile estiloan, kontradantza mota desberdina daude, baina kadrile dekat, de 4, laukoteko unidade horretan, egiten diren figurak izango dira kontradantzak osatzeko egiturak. Jauzietan ezaguna zaigu egotea esatari bat, gida bat, markatzen ditunak pausoak, baina kontradantzetan ere horretzen. Kontradantzetan musikarietako batek, dantza maitsuak, esaten zuen. Aburra, errota, zortzikoak, uten zen, iragartzen figurak, eta jendeak, behin ezagututa figurak, zut egin egin. Ez daukazu kontradantza baten koreografia jakin beharrik, baizik eta figurak ezagututa zoaz dantzatzen. Interesgarria, ez da? Hori dugu. Adibidez. Base, errespetuzko jendea gara, eta lehenengo elkarra gultuko dugu. Ondo iruditzen dizue, dantzana hasteko, lehenengo elkarra gultu. Venga, lau pauso aurrera. Gero ja, hemen elkarra gultzeko estilo personal, batzuk zapaltzera joten dira, beste batzuk orain dute, beste batzuk buruak ikotzen dizute, hori ja, aukera, baina hurbildu eta pixka da, agurtu, eta berrezkoa zertzera. Vale, alde honetik bastante ondo. Oin, nik bestaldetik ere ikusi nahiko duke. Orduan, sortiko azotan bestaldea pasatuko gara. Bakitegu, bi, lau, zazpi sorti. Eta berriz ere agurtu, lau aurrera, lau atzera. Eta sorti kruzi. Vale, badakau figura bat. Orduan, nik esaten dutenean, agurra, elkarra agurtu, ez da zi. Para. Gaude, errespetuzko figura batean, agurtu eta kusatu.
eske beristeko zerran, osea, bueno, ulertuko dira zuek, sortzikoak, bai? Bueno, orduan, edu eta biok hasiko gara. Ingo du, elkarra bultzatu, zu haren ingurutik, eta berez elkarra bultzatu, eta tokira, bai? Badako modano? A ber, bikote bakoitzeko eskerrekua. Bikote bakoitzeko eskerrekua azten da. Gurutzatzen da diagonalian beste bikoteko diagonalekuak dira. Parekuarena, eskarretik kursa, etorri besta aldera, berez gurutzatu diagonalian, norbera bikotean guztau erantzira. A ber, baten bate, kontrako bidetik baldin badio ingurua bestiari, ez dut kalera.
hasieratik argi adieraz izan da. 19. mendean, eta gerora ere, 19. mendean, dantza hauen izena dira contradanzas. Contradanzas teatros. Narcos. Eta gero, berez ere, Oianek. Oianek, bere alazan, contradanza de Bizkaia, contradanza de Arcos de Bizkaia. Osea, ez dola ditzen diogu, ere bai, askotan. Baina ez dugu, lotzen. Esaten ari gerana, eta egiten ari gerana, baina, moda. Bai, eta, hau da, akibide nabarmen bat, badaude, beste batzuk hain nabarmenak ez dian. Baina, moda jarraitzen dute, iristen. Eta momentu batean, bikoteak jarraitzen dugu, bikoteka taldean, soka horretan, bikoteka laukote edo zortzikoteetan, baina, harako batean, bikoteak hasiko dira askatzen besteekiko, harreman horretatik, jarraituko dugu bikoteka dantzatzen, baina ja, espazialki ez gaude harremanetan besteekin. Bikoteka geratu zen, baiz? Bai, Bilatzen segundo horrela, iesik dioan. Bai, eta 19. mendearen bigarren partean eta 20. mendea hasieran, gero eta ohikoagoak izango dira bikoteko dantzak, baina taldearekin, baina lotura libre xamarrean gabiltzanak. Hau da, ez gaudela elkarrekin dantzatu beharrean edo elkarrekin figurak egin beharrean, baizik eta bakoitza bere bikotearekin moldatuko da. Eta horietako dantzak iritsi zaizkigu gauko erromerietan normal, adibidez. Fernandoa beste poso da. Eta hemen ja, espazio osoa erabiltzen dugu. Bikotean, kontueratu gabe beste zer egiten duen. Zera,
ordutan, ordu arte, lotuan elkarrekin genuen, soltean, bikoteka jarraitzen genuen, baina ja solte. Eta hori ja, gaude, faserik zaien. Gara, buelta erdi eman, kapora begiten. Edu, zundia zen. Eta, hemen jada, berriz egun nun gauden, norekin gauden, bakarrik, ez. Dana, zer da dago? Bueno, eta bide batez, da momentua ere, oin arte lagundu gaitxun musikoari osteko bat eman, eta pikutara bidaldu duguna. Ze, bestiok ez dakit, baina hori bai pikutaran bukatu duela. Zuzenekoak. Historia